Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Guk ere ezin dugu beste era batera hasi saioa. Gaur martxoak 3 da eta 50 urte betetzen dira Espainiako poliziak 5 langile hil eta 100 zauritu zituenetik tiroz Gasteizen. Gure lankideek goizeko aria saioan osatu dute efemerideari lotutako saio berezi eta sakona. Baina azken minutuetan naiz irratiaren emisiora batzen ari zareten ontzat, atzera begira jarriko gara gu ere. Campanades amors fan un crit per la guerra dels 3 fills que han perdut les 3 campanes. 1976ko urtarrilean Gasteizko 6.000 langile inguruk soldatak mugatzen zituen dekretua salatzeko eta haien lan egoera hobetzeko greba hasi zuten. 2 hilabete geroago martxoaren 3an 3. greba orokorrera deitu zuten eta langileen aldetik ia erabateko atxikipena lortu zuten 80%. Goizeko lehen orduetatik poliziek manifestazioak erreprimitu zituen. Arratsaldeko 5 Zaramaga auzuneko San Francisco Asiskoa elizan langileen batzar bat egiten ari zirenean, polizia armatuak elizan sartu ziren eta langileek irtenarazi zituzten gas negar eragile erabiliz. Eliza ustean langile ugari jipoitu zituzten, gainera poliziak pistolaz eta metrailetaz tiro eginda 150 pertsona zauritu zituen eta 5 langile hil. Haietako 2 tokian bertan hil zituzten, beste 3 berriz zauri larrien ondorioz ondorengo egunetan hil ziren ospitala. Adelante, V0 para V3, cambio. Estamos pasando la... Un momento, V3 y ahora se pone V0, cambio. V3 para V0, cambio. Pedro María Martínez Ocio, 27 urtekoa, Forjas Alavesas enpresako langilea. Francisco Aznar Clemente, 17 urtekoa, Okindegiko ikasle eta langilea. Romualdo Barroso Chaparro, 19 urtekoa, Egunez Agarrator enpresan lan egiten zuen. Gauez, ikasi egiten zuen eta nota onak ateratzen zituen. Jose Castillo García, 32 urtekoa, Basako langilea. Eta Bienvenido Pereda Moral, 30 urtekoa, Grupos Diferencialeseko langilea. Vaya, cambio. Con Portal Villarreal, ¿no? ¿Cómo? Sarraskiaren ondorengo protestetan poliziaren errepresioaren ondorioz Juan Gabriel Rodrigo Gnafo hiltzen Tarragonan eta Vicente Anton Ferrero Basaurin. Izen hauek oroitzeko eguna ere bada gaurkoa. Gaur 50. urteurrena da, eta espero dugu aldarrikapenerako eguna izatea, istilurik gabekoa. Tamalez, ez baita ala izan azken 5 hamarkada hauetan. Norazoaz eskual semean, arma hori eskutan, armen hartzera deitzen naute, frantxen alderat. Armen hartzera deitzen naute, frantxen alderat. 2006an Sarraskiaren 30. urteurrenean, 4 egun lehenago Igor Angulo presoa hilik agertu zen Kuenkako espetxean, eta martxoaren 3an beste preso bat, Roberto Saiz, bihotzekoak jota hiltzen Aranjuezko espetxean. Martxoaren 3ko manifestazioan beraien argazkiak erakutsi zituzten.
Izan ere 1976ko langileen biktimen senideek elkartasuna adierazi zieten hildako presoen senidei, baina ertzaintzak ikur horiek kentzea eskatu zuen eta manifestazio buruaren kontra kargatu zuen. Martxoaren 3ko elkarteko bozeramaile Andoni Txasko ere jipoitu eta atxilotu zuten berriro ere. 1976an Espainiako poliziaren kargen ondorioz ikusmenaren zati handi bat galdu zuen. 2006an berriro agertu zen Gararen azalean ertzaintzak emandako kolpen ondorioz odoletan. Ahots batek gorde aldezake Hamaika ahotsen indarra Kanta batek askal dezake Urtetan gordetako mina Azaldu aldaitezke Bost bihotzen zauriak, memoria taupadatan. Errepresioarekin jarraitzeko beste efemeride triste bat aipatu behar dizuegu. Gaurko egunez, duela 47 urte, 1979ko martxoaren 3an, Soriako kartzelan zeuden 23 euskal presok euren zainak moztu zituzten. Dispertsioa eta kartzelan jasaten zituzten erasoen aurkako ekintza izan zen. Haietako batzuk gose greban zeuden beste preso batzuekin batera, sekulako odolputzua eragin zuten. Polizia batek konortea galtzeraino. Eta nola ez, Euskal Herriko hainbat lekutan poliziarekin istiluak izan ziren Soriako presoen alde antolatutako protestetan. Amatxone garrezegi eskero Malkoz bustiaz aitaren gutuna Arkezingo du berriz irakurri Zenbat maite duguna Eta greba gehiago 1985ko martxoaren 3an, Erresuma Batuko mehatzarien greba historikoa amaitu zen, langileen porrotarekin. Mehatzarien Batasun Nazionala sindikatuko 100.000 kidek urtebetez eutsi zioten grebari, beren familia eta elkartasun sarei esker besteak beste. Guztira 11.000 atxilotu eta 5 hildako izan ziren eta Thatcherren gobernuak gerra zikina erabili zuen langile klasearen sektore militanteena zapaltzeko. Baita lortu ere, Thatcherren garaipenak lan antolamenduaren kontrola areagotu zuen. Kulturan ere sekulako eragina izan zuen gertakariak, Ken Loachek 3 film egin zituen gaiaren inguruan, eta nola ahaztu Billy Elliot, 2000 urteko filma. 1984an girotua Ishington Colliery eta Sihan mehatzarien komunitateetan oinarritua zegoen. Protagonistaren aita eta anaia mehatzariak dira. Hainbat eszenatan, pikete lerroen anabasa eta polizien eta mehatzarien armaden arteko liskarrak agertzen dira. If I believe that I can do anything Can I spread my wings and say goodbye So many people told me I couldn't win But look at me now Here I am in heaven's sky And sometimes I say a prayer wishing that you could be here with me 'Cause I believe in love It's the best of everything I believe in hope And the changes it can bring Gaurko egunaz hitz egitea zaratago gaurkorako zardaukagun ere kontatu beharko diegu entzulei, ezta? Ez legoke gaizki, ez? Urtarrilean abiatu eta datorren astean Tolosan geltokia izango duen Menditur zirkuituaz hitz egingo dugu Aitor Helduaienekin. Julen Unanue Euskal Eduki sortzailea ere gurean izango da. Eta Xabi Arrietak garraio publikoan dagoen gehiegizko zarataz hitz egingo dugu. Zarata gure kafemakinak sortzen duena. Entzuleok martxoak 3 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi.
bigarren kafera, naiz irratien zarete. Entzuleok, zuekin Julen Goikoetxe Arbegozo, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezei Zarandia, egunon? Egunon! Euro, Goiuri. A ber, asko zobeto nago. Ari da, bai. Poliki hobetzen azten txukuntzen Goiuriren ahots korden josketa hori, bai. Zegoen besterik Eta hizketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Elurbide, ostiralean eta astelenean zuenetik kale egin ostean entzuleok, hementxe bueltan. Gure txatari begirare jarriko gara segituan, baina guztioi, ongi etorri emango dizuegu. Bigarren kafeak 1140 garrana du, goizak 10 eta 20 minutu, martxoak 3 dagoeneko argi geratuko zitzaizuenez, eta gu ere 3 urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi. Bigarren kafean zarete bai, naiz irratian. Eguzki izpiberotan besarkan nazazu. Bidearekin amestu duzula berriz esaidazu. Biharrak zerrakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo du. Nora ez aibar. Goizeko 10 eta 22 ditugun honetan gure txatera begirare jarriko gara noski, egun ondio gorkak, hombre, Goikoetxea jauna agurgarria. Hainbesterako maia eukean igenik. Bueno. Ez eukeate baina, bueno. Gure Goierriko Batbanik alaxe deitu nahi badio, Juleni. Goierriko Batbanik gorka Santesteban, da inor ez da dia konfunditu. Julen ez da Goierritarra, eta Julen ez da Batbani, ez da gerturatu nahi ere. Ez. Euno, nongietorri Inigo dio Edita Brokosek, eskerrik asko Edita, hemendik besarka, eta muxo handi bat zauden tokira. Inoiz ez dakigu Edita non dagoen. Oraindik ez dakigu Edita nongotarra den. Nonto Edita. Horrek ere badauka, bere xarma. Bere xarma, bai, egunen batean desvirtualizazioaren eguna iritsiko da. Nik nahi dut Zaloa Badiola egen korrikan. Ustez Zaloa Badiola izango dela egen korrikan, bai, berriro korrikan. Nire maite duta da, maite du nire logelako etxea. Ze ederra bakarrik bizitzea, isiltasuna sentitzea, eta ze ederra goxo egotea. Alderantzi izango da ez? Logelako etxea edo etxeko logela? Gorkak logelako etxea idatzi du, Logela kaso etxe sentitzen. eta nik baino egia da nire etxeko logela esan nahiko duela, bai. Hau paunanue makina martxoako 31 festa nire etxean, alduzue ongietorri zaudete, eta urtebetetze festa ere bai. Bueno, ongietorri Inigo, helduaien ongietorri, egunon gaztiak, hemen denentzako dago, gure kamarak txibatzen ditu gauza gehiegi, nahi baino gehiago askotan. Goizeko 10 eta 23 maite dutik baduzu entzuleok, badakizue gure txatean jardezakezuela, baita gure WhatsApp eta Telegramera bota ere, 688 722 telefonora, Goiuri badakizu telefonazuk? 688 722 4 ondo, eta tira, gure maite dutak ere elkarbanatu nahiko ditugu zuekin. Julen? Esiko naiz. Bai. Tira, askotan aritzen gara ez, esaten, beti kanpokoak edo etxetik urrun xamar dauzkagun lekuak direla ederrak, eta nik ez dut ukatuko hori, hemen ingurutik kanpo ere leku ederrak badirela, eta beti aritzen gara, ez dakit,
asteburuan eguraldi ona dago eman da, eta planen bat egin nahi dugu, ez dakit mendi planen bat, eta beti etxetik apur bat urrutian txera edo dauden mendietara, edo leku berriak ezagutzeko joera, edo ez dakit nola deitu, eta askotan ze ederra den, etxe inguruan, ohituta zauden lekuetara, baina akaso arrazoi bat edo bestearengatik, azken aldian gehiegi gerturatu etzaren lekuetan pasieran ibiltzea ez, eta aurreko asteburuan, horrela suertatu zitzeden, igande goizean, beguraldi freskoa, baina ederra ikusi nuen, eta esan kotxe hartu eta norabaitera joan, eta handik bueltatxo bat egiteko gogo gehiegirik ez, eta esan nuen, etxetik bertatik abiatuta zer egin dezaket. Eta konturatu nintzen, denbora desente zela, Otxabio aldera, altzotik gora Otxabio aldera joan gabean nintzela, eta hori egin nuen, etxetik abiatu, Otxabiora igo, handik aurrera Laparmendi aldera eta jarraitu, eta buelta ederra, eguraldi ederrarekin, eta hori goiti berakoan hori pentsatzen etorren nintzen, esan, beti biltzen gara ez dakitzen leku berrien bila, eta etxe inguruan bertan, eta egia da, aspaldia joan gabe nintzen Otxabio inguru horretara, baina gustora ibili nintzen, eta maite dut hori, etxe inguruan bertan ere, buelta ederrak egiteko aukera izatea. Leku asko aroma dut buruan, egon ginelako, izan ginelako, zuen babespin, dena da desberdin, etxe bat ez delako, etxe ez badazuekin. Hemen gabiltza berriro, bestarratxalde baten, eguzki deuria... Beldurri gabe joan den astean, akaso bi astigaro dira ja, nago ziur, Bengok eta Olaien ziartek elkarrekin beldurri gabe kaleratu zutenetik ez joan den astean. Otsaiaren 27 joan den aste izango zen, ez da? Egutigia, pixkat antzan darabil, baina bai. Beldurri gabe kantu honekin maite duten tarte honetan jarraituko dugu. Ea txatean maite dutik bota diguten, edo isili dauden. Ez galetu dute, ea oinez egin zuen Julenek... Oinez. Ondo. Nik gogoan dute, behin ikastolako txango batean, zait bederatzi urte, 10 urte leaburura igo ginen, eta tabernara joan ura eskatzera dozertara, eta bertako norbaitek da. Zera, nola etorri zeate da nik, ibiltzen da, ez? Ibiltzen, ez? Oinez, etorriko itzean, dozi ikasi dugu garukan ere. Goiuri zure maite dut azin da. Maite dut eza daukat. Hombre, harritzeko hau ere. Barkatu, entzuleok. Azkeneko asteetan zer? Dena maite duta izan da. Azkeneko asteetan dena maite duta izan da. Eta gaur ja egokitzen zitzaidan maite dut eza. Azken asteetan dena maite dutak izan dira. Iazko azaroan izan zen azken maite duta. Azala behar dinoki emakume. Atzokoa maite duta izan zen. Ostiralekoa maite duta izan zen. Justo nien hauenean izaten dira maite dutak. Ospindu egiten ditu zure maite dutak antza. Bueno, orduan, zekit, hasi, jarri, barrura begira. Bai, erruan ere izango da. Bai, ondo. Zeina zure maite dut eza. Bueno, a ber, ez dut izenik eman nahi, eta orduan saiatuko naiz, izenik eman gabe kontatzen. Kontua da, guk irratsaio haue egiteko, jasotzen ditugula proposamenak, esanez, ez dakit, liburua argitaratu dut, eta gustatuko litzaidake zuenean aipatzea. Edo musika talde badaukagu, eta disko bat argitaratuko dugu, eta elkarrizketa akustikoetan gustora joko genuke, horrelakoak ez. Beste batzuetan gu aritzen gara, bila, hori ere izaten da gure lanaren, ez dakit, denbora asko kentzen diguna, jendearen atzetik elkarrizketak lotzeko. Jaso dugu, jaialdi baten proposamena, esan ez, jaialdi bat egongo dela Euskal Herrian, eta honen inguruko elkarrizketaren bat lotu nahiko bazenute, ona hemen nola egin. Eta orduan esan dut, gai interesgarria da, saiatuko naiz. Eta orduan, email horretan bazegoen esteka bat, eta esteka horretan sartu naiz, eta elkarrizketa lotzeko, daude 30 bat galdera bete behar dituzunak, elkarrizketa eskaera egiteko. Harritu egin naiz horrekin, hasteko, ze iruditu zait, pena badela gure artean horrelako oztopoak jartzea, ze derrigorrez erantzun behar dituzun 30 galdera balin badaude, elkarrizketa bat proposatzeko eta hartu eman bati hasiera emateko, ja oztopoak jartzen ari zara. Eta orduan, irakurtzen hasi naiz galderak. Batzuk noski, normala da galdetzea, bastakit kontaktua, ze hizkuntzatan den elkarrizketa, horrelako gauzak. Baina beste batzuk ja gehiegizkoak iruditu zaizkit, eta gainera gauza batek pena eman dit. Ze galdetzen zuten, zure edabideak zenbateko audientzia duen. Eta pena eman dit, ze guk zorionez,
azkeneko urtetan gorakalda izan dugu audientzietan, eta, bueno, gu entzule kopuru majoa daukagu, baina badaude Davide gehiago, gu baino askoz entzule gehiago dituztenak, eta badaude baita ere, gu baino askoz gutxiago dituztenak. Eta galdera horrekin iruditu zait, ez dakit jaialdi hau filtro bat egin nahian dabilen, baina ze pena, zuk jaialdi bat egin duzula, nahi duzula informazioa zabaltzea jaialdi horri buruz, eta audientzia garrantzitsua izatea. Ze agian badago hemen edabide txiki bat, agian zure herrikoa dena, agian edo auzo batekoa dena, eta espazio bat utzi nahi dizu zuri, eta zu nolabait audientziaren arabera, ari zara muga bat jartzen, eta iruditu zait, itxusia, eta eman dit, pena, eta ez izuet gezorrik esango ez ditut 30 galderak bete, ze pentsatu dut. Agian beste bide batetik jaiatuko naiz elkarrizketa hau lotzen, edo agian ez dugu elkarrizketa hau lotuko, ze, pena eman dit horrela gure artean oztopoak jartzen ibiltza. Eta horixe, nire maite dut ez dakit ados zaudeten, ez zaudetera ados, baina... Era bat ados nago, baina baliatuko dut momentu hau zuk aipatu duzu, etxe honek eta orokorrean talde honek, karak, naiz irratiak, gorakada egin du azken urte hauetan, eta irratiare dagokionez oso nabarmena, neurri handi batean hor uinen atzean zaudeten oiei esker, berazuei eskerrak, baina baita dei bat ziez inkestak badatoz berriro, eta Gipuzkoan, Bizkaian, Nafarroan eta Araban deiak egingo dizkizuete euskal herritar zareten oiei. Lehenik eta bain esan beharra dago, etxe hau beti izan dela metodo horrekin oso kritikoa. Herritarren zati bat baztertzen duelako, dagoeneko oso finantzatuta dauden erabideak indartzen dituelako inkesta sistema honek eta enpresa handi mesede egiten dielako, nolabait, eta goiure aipatzen ari zen pluraltasun hori mugatuz. Merkatuaren distortzio ere egiten du, baina, jokoaren lerroak eta legeak hauexek dira oraintxe, eta horrexegatik eskatu behar dizuegu, ez egiten ez duzuen zerbait esatea baizik eta egiten duzuen hori kontatzea telefonaren bestaldean, beraz, oraintxe entzuten ari bazarete, naiz irratian entzuten ari zarete, bigarren kafea ari zarete entzuten eta telefon inkesta horretan garrantzitsua da zuek hori buruan izatea, ze askotan inertziak eta, gure imaginarioan presenteago dauden beste edabideatzun izenak ere euki ditzakezue naiz eta naiz irratiaren entzule izan. Eta behar duguna horixe da, gogoan izatea naiz irratia entzuten duzuela, eta inkesta horietan kontatzea horixe naiz irratia entzuten duzuela. Aipatu bezala, hazi eta hazi gabiltzan honetan, azten jarraitu nahi dugulako, eta batez ere, garrantzitsua delako ondoren, horrelako edabide baten barnekudeaketan, audientzia zifroiek zein diren zoritxarrez, horrelaxe banatzen delako askotan diru publiko ere. Ez dut inoiz lorerik. Gorkak dio, naiz gora doa, aber inkesta hortarako deitzen didaten, Gorka barkatu, zuzara txaketero bat. Zuk, agian egia da, naiz irratiaren entzule finena izan zaitezkeela. Baina zu poliamorosoa zara edabidei dagokionez. Hori ere aitortu beharra daukazu, Gorka. Eta guk poliamorrean sinisten dugu, batzuk bintzat, beraz, zu lasai. Maita dezakezu Julen Telleria eta Goiuri Ezeiza pare-parean gainera. Nik badut, hau itziari tuño da, Aitor? Ondo. Aitor helduaien ikusten nola gora begira, nolabait kokatu nahiean. Inspiratuta. Bai, zoragarria da kantu hau eta zoragarria itziari tuño. Goiuri daukat maite duta eta maite dut eza. Maite dut abota beharko duzu, ikusi dut maite dut ezak ez da dela onartuta irratsaio honetan. Bai. Saiatzen garena da, amodio gehiago banatzen gorrotua baino, beraz, saiatzen gara pixkat maite dutak gehiago izaten, ez? Baina tira. Ordan, bota maite duta. Maite dute larumatean Euskalduna Jauregian gertatu zena. Saharari kantariren bigarren kontzertu izan zen urteotan, salen duela ia 2 urte. Aritu ginen lehenengoz, esan aritu gara, sarrera batzuk zozkatu genituen, gainera Miren izan zen irabazlea, eta nestori bate banatu zuen, kontatuz bigarren kafeari eskerantxe antxe zegoela. Eta egia esan oso edarra izan zen, goizetik iritsi, soinu probak egin, zerbait jan, tartean Euskal Fondoa, Gasteizko edo Arabako Seaden Lagunen elkartea, Kristina Berasein bera ere, eta bestein bat, eragile eta pertsona kontzertu hori aurrera ateratzen aritu direnak. Txalapart eta beste hainbat, ezta? Eta, polita izan zen, egun guzti igarotzea,
Itziar Ituñorekin, Eñaute Elorriarekin, Mikel Urdangarinekin, Olai Intziarterekin, Esti Marquezekin, Iker Laurobarekin, atzean zegoen banda horrekin, Joanes Ederrarekin, Mikel Fagoagarekin, Dani Benegasekin, Xabi Zeberiorekin, Aziz Abrahimekin, Suilma Airarekin, Ahmet eta Nur kantari palestinarrekin, ez dakit norbait ahazten ari otena izen, ja nire Arantzabe, nirekin kantuan izan zela esan ezin ere bertan, eta oso polita da batetik ikustea, harreman ederra izan daiteken gure artean, egun oso polita izan zen, bestetik oso polita da gure referente izan direnetako batzuk, xkat beste belaunaldi batzuetan dagoeneko ja kantatzen ari ziren, batez ere Eñaut eta Mikel esaterako, ez, ze gizatiar, zein lurtiar izan daitezken, eta tira, azken urteotan, bai musikak eta bai kazetaritzak akaso ni beraiekin toparazi nau eta badut harreman bat, baina nola dakiten egoten besteekin, ez, Itziar Ituño, kalean jendea berezain lore sortako paritzeko, izar mediatiko erraldoi bat, antxe gurekin Jon Maia eta zera, Instagrameko azken Juanma Bajoioaren reel hortaz edota egindako adierazpen horietaz izketan, eta Mikelen urrengo lanaz, eta Mendi filmen estrenatutako dokumentalaz, eta bestetakoaz, oso egun ederra pasa genuela, baina bereziki gero gauza oso magikoak gertatu zirela holtzan eta kasu honetan oraintxe entzun dugun Haizea Harrien kontrakantu hau Itziar Ituñok abestu zuen, baina ez Olatz Salvador eta berez abesten du hau Idoia Surmendirekin, baizik eta Olaia Intziarte eta Suilma Alia Aita Saharar eta Ama Galiziarra duen Madrilen kokatuta dagoen kantariarekin. Eta ze polita izan zen, kontzertu aurretik 2 ordu faltan Olaia gitarra hartu eta antxe kamerinoetan nola hasi ziren hirurak, ahotsak pixkat zehazten, oraindik ere zalantzaren bat bazutelako, bakoitza bere mundutan bizi da eta ez erresa eurak elkartzea, baina antxe, eta ze kimika polita sortu zen, eta denokan ginen zerbait jaten eurak entzuten, eta txaloza parra bat atera zen artiston artean, ikusita beraiek ze pozik zebiltzan, eta gerora oholtzan hori nabaritu egin zen, eta bazegoen magia oso berezi bat, eta tira, horrelako gauzak gertutik bizi alizatea, oso polita iruditzen zait, beraz hori zen ere maite duta, eta bide batez, zorionak antolakuntzako kide guztiei, eta han buru belarri lanean aritu zirenei. Goizeko 10 eta 36 minutu dira, segituan murgilduko gara menditurre giroan, baina Aitor helduaien hemen dagoela, eta dagoeneko mikrofonoa ireki dugula baliatuta maite dut ere galdetu behar dizu, Aitor. Ez zen gutxiagorik esperoko, ezta? Beti pasatzen zaite, kontrankien harrapatzen zela. Baina, aitortuko dizuet, Goiurirenak entzun eta gero gatu naiz, flash horrekin, eta hortik hitz bat eratorrita, bereizkeria. Eta bat zuria, eta bestea, inigo zuk ere aitortu dezuna, ez da? Funtsa publikoak, eta batea, eta bestea nola muitzen dian komunikabeetan, eta bereizkeria hori neuk ere, nola zen, maite, eza? Maite dut eza. Maite dut eza, bale. Baina, asko ze simplego izan da, ni bakizu zer maite dudan, ez dakitu hendiken ere Tolosako Eñauterien resaka zitze egitea zilegidan. Bai. Hendikan etxean konfetiak aurkitzea. Ederra izaten da hori, Ederra izaten da hori. Bar gertatu zait. Hendikan emiatzen egin izan da, hemen ere, bai. Gertatzen da, eta ederra da, neri honekin lotuta doluari buruz behin irakurri nuen, eta gehien gustatzen zaindan metafora edo, da dolua dela purpurina poltsa bat lertzea bezala etxean, ez? Eriotza gertatzen denean, purpurina poltsa lertu egiten da etxean, eta, zuk egin behar duzu purpurina poltsa hori garbitu. Baina handik, 4 hilabetetara esaten duzu, armairu mugitu egingo dut, eta mugitzen duzu armarioa, eta zer dago armarioaren azpian purpurina. Eta dolua hori dela. Etxean, ez, gehiengoa naiz eta gainditu duzun, edo aldatzen doan zure dolua eta doluarekiko duzun jarrera hori, nola bapatean 4 hilabete beranduago ziztada bat ematen dizunez, eta oso ederra iruditzen zait, eta purpurina eta konfetiekin lotuta. Purpurina perfil batetik ez duzu ikusten, eta lekoetan tak pixa mugitu eta tak azaldu egiten da. Hori ze magia. Bai, magikoa. Titiriteroak edo rock izarrak bezala, biran dabiltza menditurreko lagunak. Abenduan Bilbon ospatu zen Mendi Film jaialdi handiaren ondotik, balorazioak egiteko eta arnas apur bat hartzeko tarte hartu ostean, urtarrilean ekin zioten jaialdi handian ikusgai izandako lanetako batzuk herriz herri erakusteko zikloari.
Kasik ere, klasiko bihurtu diren hitzorduak eta geltoki berriak nahasten dira menditurraren bidean, eta datorren astean Tolosan izango den hitzordu klasiko horren atarian gonbidatu dugu Aitor Helduaien Mateo, mendifilmeko komunikazio arduraduna, abendukoak utzitakoaz, eta menditurrari buruz hitz egiteko planean. Aitor, egunon? Berdin, egunon. Ondo? Nik zalantza daukat, Julen, Goiuri, Aitor maiz izan dugu gurean, eta bada urteko gonbidatu ezinbesteko horietako bat, baina bigarren kafeko gonbidatuen galdera ofizialak inoiz egin dizkiogun, bai egin da daude. Bai, ados. Atzo pentsatu nuen ez, esan nuen, bai, azkenekoan uste da abenduan behintzat, edo aurrekoan izango zen, ez dakit. Azken denboraldi honetakoak. Abenduan egingo genizkion, abenduan etorri zinenen, Aitor erantzun da izango dituzu. No, ez eta Bai. zertaz eizaten de. Galdetu zizun norbaitekea zure hileta nola visualizatzen zenuen? Edo pelikula bat zure bizitzaren inguruan, zure bizitzako pasarte baten inguruko pelikula egin beharko balitzen egin... Ez? Jo, ez dizuteke. Aitorrek ez du hori buruan, beraz, Aitor, bi galdera zuretzat, bat erantzun behar duzu, bi hauetatik. Hori da. Venga, lehenengo galdera. Esan bezala, zuk aukeratu bietako zein erantzun, lehenengo galdera da. Etorriko balitz orain, zinema zuzendari bat, eta esango balizu. Aitor, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Ezindet kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta ezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori izan daiteke motxeagoa, luzeagoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken pelikula batean islatuta ikusteko. Errezelo etortzen ari zait. Bai, nik uste dut egin genizkera. Egindakoa dela, Eta beste galdera... Etortzen ideia, plan, pizu zait, jarraitu. Eta beste galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta. Zure funerala, beraz. Kontua da, galderak eginda ere, bietako bat erantzun gozuela, orduan, guen bestea. Bai, gogoratzen baldin mazin erantzun zuen. Bai, eta seguruna nik uste lehenengo ari erantzun emango niola nire begiaren galeraren inguruko historia eta pixatorren inguruko nire, ez dakitez, izate emozionala, nolakoa izan denez, 5 urte nituenean galdunenik, eskuineko begia, hiletarena. Nola irudikatzen dudan, nola nahiko nukeen. Nahiko zenuken, bai. Wow, gustatuko lehitzea dake, ez dakit zerk akatuko naun. Gauza dian bezala, eta hori tristea edo drama edo pozez bizitako zerbait izango te den. Baina, gustatuko litzake bai, inguruko senitarteko eta lagunak eta denak bilduta eta oroitza festa politu batean, junta izua inda ikuseiz, paisaje berde batean, irudikatzen dut. Ez zaidazu galdetu nun, ez dakit. Baina bai, horrela leku atsegin eta aire zabaleko batean, eta bueno, horituz. Bueno, Gerten nau, joan da, gerten nau. Esan da geratu da, bigarren aldiz erantzun dituzu, biak teorian erantzun da geratu dira, beraz, urrengoan tortze zarenean, akaso berriz ere galdetuko dizkizugu. Aitor, inauteriak aipatu dituzu, esan duzu noiz arte ez, inauterien ajearen inguruen hitz egin liteken, mendi film abenduko ajea jada gaindituta? Bai, ala beharrez, zeuk esan ez da, lehen titirit edo rockero bezala menditurra ere jabian jartzen delako urtarrila bukaeran, eta bai, horrek ekartzen du atzean uztea, ez? Mendifilma, 2025ko abenduko mendifilmura. 10 egun oso sonak izan zian, biharamoneko edo resakarako gauza asko, elementu asko utzi zituzten hor zintzilik, baina nagia da, honek errotak martxan jarraitzen du era bat ez, eta honen besten, atzera begirakoan baina gehiago ja aurrera begira jarraita gabiltza. Gogoan dut, iaz ere, urteak aurrera ginela atera zen dituzten, mendi filmek utzitako estadistikak, eragindako impactua eta horren inguruko datu xegoak, horrela lerroburu batean jarrita, iazko abendukoaren valorazio bat egiteko, ze lerroburu jarriko zenuke? Bat, zenbaki begira jarrita, publiko kopuruak 8.400 inguruko kopuruan izan ginen, iaz, eta erabat apustua Euskalduna jauregian egin genuela, ez? Euskalduna Bilbaon egin genuela aintzatarruta, oso datu oparoa politia da. Ez da gailurretako bat, mendifilmak izan ditu kopuru aberatsagoak edo handiagoak publiko aldetik, baina aldi beran betera asko baloratzen dugu baita okupazio maila, ez? Eta okupazio hori 160 gorakoa izaten ari da, eta hori 10 eguneko jaialdi batean oso datu ona da, eta ala baloratu genuen. Hau ikusita, publiko hori kopuruaz baina gehiago interesgarria dela batipat ere perfilez. Zenbat ari den ja zabaltzen perfila, adin aldetik batipat, genero aldetik ere bai, ja oso parekide da. Eta alde horretik, beraztuta. 18 edizio bete ditu festivalak, adinez nagusi, eta nik uste alde horretik indartxu, oso sasoiko dagoela.
Hori izaten da nolabait ere ekitaldi handia, urteko ekitaldi handia, Bilboko abenduko jaialdi hori izaten da, Aitor, baina gero menditur hasten da. Mendifilm amaitu eta hilabete pasatxoren buruan menditurarekin hasten zarete, zuk esan duzuna, txipa aldatu eta nolabait ere fisikoki behintzat, haunditik txikira egiteko garaia da. Bai, hala da, eta atezateko horretan pixkatu martxan jartzia, ez da? Aurreko urtetako ediziotako datuak ere menditurrak oso sonak ditu, ez? 50 bat herri edo hiritara iristeko bidean izaten da beti egutegi, eta aurten ere beste horren beste. Eta esango nuke aurten gora ere koskatxo bat egin dezakela, ze ari dira sortzen menditur berriak, egoitza berriak, eta honen bestien, oaingoz bintzaten negu udaberri parteko egutegi ikusita, entretenituta gabiltza. Eta bai, atzean uzten da mendifilma, haundia, nola esateko ez da, ura da, sustrai nagusiak ekartzen dizkiguna, eta gero, adarra hauek sortzen dira, eta menditurrak bat eta bestea eramate gatu. Menditurrare olatu aparretan, Aitor, justu elkarrizketazio baino lehentxeago pasa izkidazun datuetan, aipatuko ditugu, Iruñean 4 egun 8 saio eginda 1600 ikusle, Donostian 2 egun 800 ikusle, Bigon 3 egunetan 600 ikusle, zenbaki mardula dira. Bai, oso mardulak, eta jarraitu Eibarren ere Ilalareunera iritsi garela, eta egon garen beste lekuetan, berriki jondeneko asteburunetan ere, txiki eta haundi ez, denetik izan da, Kanete Berenguer, Valentzian izan gea, eta han nere, ia 300 lagun bildu ia aretoan, mendiko zinema, genero hau ikusten ez, eta Eskoiatzan eta Otxandion ere ongea, haietan areto txikiagoak, bataz beste, 50, 60 ikusle inguru biltzen dituztenak, baina areto txikiak izanek bete egiten direnak, beraz hori ez, eskala guztietan oso batxukun. Bairu hemen dena happy ez, dena ondo, dena oso ondo, dena saltzaile paperean atorrela, baina ez, egia da hori gertatzen ari dela ez. Mendiko zinemak ja egin duela nolabiteko bere leku bat, hemen Euskal Herrian, nik uste mendifilman bidetik. Inigo uste dut mendituraren trailerra ere prest daukagula, horrek ere bere soinua badu eta entzungo dugu, streaming ez jarraitzen gaituztenen ere ikus dezaten. Segituan entzungo dugu. Aitor, zenbakek ere hortxe gaude, 2025an menditurren 14.000 ikusle, 59 egoitza aipatu dugu, gero aipatuko dugu Tolosakoa, 16 urte dira, Tolosako 16. ekitaldi izango da Tolosan aurten, menditurren bilakaera esan liteke nolabait ere igaro zaretela ate joka ibiltzetik zuenera atea joka etortzeko garaietara? Bai, espairik gabe eta badira urte batzuk dagoeneko hala gabiltzana eta are gehi esango nizuke ez, eskufrenuarekin. Ze badaukagu geuke keri bat, eta hori da menditur esaio guztietara geu joaten garela bai aurkeztera eta baita proiektatzera noski. Eta honen bestean, horrek fizikoki ere muga bat ekartzen digu bai, ze geure talde txiki horretan sortzen ditugu gure taldetxoak, ez, komandoak, batea eta beste ibiltzeko, baina ematen dugu, eta alduratik gu ezkabiltzak egia ate joka. Egia da, gomitea luzatzen dugula, interesa duenari, esanez, gurekin harremanetan jartzeko, eta bai, hartatik sortzen dira oraindik ere menditur berriak, ez, egutegian kokatzen direnak. Eta bai, honen bestean, hortxe gabiltza. Nik uste neurria hortxe da bilkigula, ez dute hori eskutatuko, ez, 50,
esango nitzuke orain asko jota eta hor guztiko naiz, 60 iritsi gaitezkela behar bada, ze karo, gero 60 horiek biderkatu egiten dira, Tolosan bezala 3 egun izango dira, Iruñan bezala 4 egun izan ziren, Gasteizen 5 izango dira, karo. Hor saioak ere, eta egunak noski biderkatu egiten dira, eta, ematen deu, gustoa oso, ematen deunarekin, eta nik uste horri ere eutxi bar degula, ez da, gauzak gustora egite horri. Jaialdi nagusian izaten diren lanak erakusten dituzue gero, menditurre hoietan, ez dakit, akaso plater nagusi modura edo jaialdian loriatxuenak edo izan diren lanak kasik ere mast modura, fijo modura joango dira, baina gero puzzle edo menu hori osatzerako garaian, ez dakit, bestelako arribitxiak ere nola aukeratzen ditu jendeak, ez dakit, bertako leku bakoitzearekin lotura duen ekoizpenak eskatzen ote dituen jendeak, edo nola osatzen da menua? Bai, denetik dago, eta aurten bereziki gainera menuan aukera hori badagoenez, katalogoan alegia, Euskal Egiletzako pelikulen aldeko autua egiteko, hori ere, bai, ikusten ari gara, tendentzi bat izaten ari dela, ez da? Gainera, bietara eskaintzen dugu aukera, ez? Batetik, eragilek, eta dagoeneko ja ohitura hartuta daukaten eragilek egiten dute hori bereziki, beraiek nahi izaten dute katalogoa jaso, eta iradoki programazio bat. Eta gero gurekin adostuta, joskera egiten dago. Beste batzuek ja barra libre egiten dute. Esan, badakit ekarriko duzuen ere gustatuko zaigula, beraz, osatu zuek alako programazio bat, eta ala osatuko dugu. Hor guk daukagun alako baldintza bat, bada, pelikulak guztiei ematea beren lekua. Alegia, denboraldia bukatzen denerako, pelikuletako zuzendariek izan dezatela kontatzeko modua, neure pelikula sik irakutxienez, 10 aldiz proiektatu da, 10 lekutan proiektatu da. Eta, hori ere, banaketa hori, sare hori saiatzen gara, orekatzen, ez da? Eta nik uste, dabilkigun funtzionamendorekin, egiten dela. Zekaro, azkenian, hau esan da, zuzendari edo ekoiztetxe horientzat, azken batean gu nolabeteko banatzaile bihurtzen gea, ze pelikula horiek behin proiektatzen direlaik, bakoitzari bere fia eskubideak dagozkio, eta demoraldi bukeran, horixe itzultzen zaio, cash bat, diru kopuru bat, beraien egile eskubideen gatik, eta hori ere eskertzen dute. Askotan aipatu dugu Aitor, mendifilmein inguruan aritu izan garenean, nolabait ere, duela urte batzuk bazela, ez? Mendiarekin lotzen genuen zinema hori bazirela irudi ikusgarriak, eta gerora sartu direla historiak kontatzeko. Esaten ari gara, etengabe azten ari dela Menditur, zer dauka mendiko zinemak, zer ari da gertatzen, nola tan fenomeno hau? Zirrara, emozioa, unkitu egiten du jendia. Bai, eta pixat bide hortatik behira, atzo bertan Tolosako Menditurraren prentxaurrekoa udaletxean egin, eta Andu Martinez de Rituerto alkateak berak ere bere sarreran esan zuen historia humanoak. Eta nekiko alako klik bat entzun horrekin ez, esanan, bai, arrazoi du. Beno oso historia humanoak kontatzen dira, ez da? Askotan pertsonaia berezien historioak, baina nahiek nola bizi duten bai naturagiko harremana, edo eta natura nola baiteko aitzaki bat izan da, hor nola bizi diren, eta hor historia oso humanoak kontatzen dira, batzutan humoretik, beste batzutan igual drama puntu batetik, eta azken batean bizitzaren ospakizun batetik, ez da? Orokorrean esan da. Jotze pomposo etorren izan. Wow, dena da, wow. Aitor, esan dugu, datorren astean, Tolosako hitzordua martxoaren 9-tik 11-ra, eta menditurrena dela esan genezake, lehen da biziko izan zelako bere garaian. 2011an, pentsa 2008an abitu zen Gasteizen mendi filma, eta lehenengo menditurraren esperimentu abentura Tolosakoa izan zen. Nire orduan bertan neon, saltxan neon, Tolosak beti izan du badakizue, mendiko kulturarekin erlazio oso berezia, eta alde horretik, apustua garbi izan zen, Leidorren hori egiten hastekoa. Eta arrezkeroztik, etenik gabe, ez pandemiarik, ez beste zer ez da izan gai, Menditurra Tolosakoa bertan bera usteko, eta honen bestean urtea ere bai, batan bestean segidan 16. ediziora iritsikea aurten, hau da haundiena eta horren musikak eta karriko dugu. La Toulouse. Leidorren astelen astearte, asteazken arratsaldeko 7:00 proiekzioak. 7:00 bai. Menuari dagokionean, Aitor, lehen aipatu dugu, tokian tokiko ekoizpenen kontua, 10 lan menuan, eta horietatik 5 euskal ekoizpenak, euskaldunak tarten dauden ekoizpenak. Bai, behira, goietatik etorri beharri geha, horixe hitzetik hortzea ibili dugu, euskal zinemagintzaren sasoi ona, eta ze ondo dagoen dena, eta nik esango nuke horren eredu ere, isla ere badela mendiko zinemagintza. Mendi filmen altzoan, nolabait esateko ez da, bai, 5 egile euskaldun, Julen Elortza Arrasatearra, Kantos y Flores ekoizpen estatuatu harrarekin, aborrela azpimarratu nahi dut,
gero aldi beran baita ere Izarren Zaunka, euskerazko film honenaren saria irabazi zuena Mendifilmen, ura Nagore Zeizak goiak aipatu ditut, han ere Zona Pagorekin izendatu izan denak, arke ere aurkezutakoa, eta Iker Uranga eta Mikel Saz de Urabain protagonista dituena. Berdin baita ere Tximista, hau Menditurrean premizia bat izango da, Tolosan, ze berez Menditurreko katalogoan etzegoen sartuta Mendifilmeko selekzioan ere egon etzelako, aurre hauta gaitzan bai, baina etzen selekzioan egon, baina Tolosarekin oso lotua dagoen histori bada, Oreika Tolosa slacklinerrak beste hainbat euskal highlinerrekin batera batu eta Gorbeiako Arrabako kanpetan egin zuten 1300 metroko linea bat erakusten du Tximistak, eta nonbait lekua barra balin batzuen, eta gainera Oreikakoek iraudokita, esan genuen, bai, honek Tolosakoan bere lekua behar du. Eta hori Jon Mendizabalek zuzendutako lana da, Jon Mendizabal Getxostarrak zuzendutako lana da. Harri horri arkatzere hor daukagu, bestak beste Donostian, Bilbon, Tolosan bertan eta Kantabrian Potesen jada erakusketa ere izan den horixe ez, eskalada krokisei buruzko erakusketa, liburukote eder bat ere baduena, eta orain ginga, pelikula honekin Jon Herranzek zuzendu du, haurek Getxostarra, eta bide batez Mendifilmeko kidea. Eta honen bestean, pelikula honek ere batean eta bestean erakusten du gai hori, ez, tematika hori. Azken batean, ilustrazioa eta krokisak eskalada mundura ekarrita nola izan diren. Eta gero ja bosgarrena Txontxo da, Alfonso García, honek historio oso ederra dakar film labur batean, un día al año izena duena, eta horretan aurkezten digu Atxarteko karnabala. Eta hori ere Tolosan ekarri behartzen eta erakutsi behartzen. Hori da, 1975 ezkeroztik, hango eskalatzaile komunitate batek, ohitura bezala hartua dauka urtean behin, egun zehatzik gabe, baina urtean behin juntaizo bat egitekoa, eta denak eskalatzekoa, goitik bera mozorrotuta. Oso mozorro gainera, zen baino zen xeleberragoak batzuek, beste ezuk simplegoak, baina joan urte etorri, hori dokumentatuta zegoen enetik, Txontxoek, Alfonso Garziak erabaki zuen, hori nolait ekarri barzela film labur batetara, eta egin bartzitzaiagola aitortze, eta bestean, bost pelikula edo bost egiletza euskaldunak, aletuta hoiesek dira bai. Eta Tolosan, bertako ukitu hori, aipatu dugun Tximistalanak emango dio, baina uste dut, Edurne pasabanen komikiari ere lekutxo berezi bat egingo diozuela. Bai, eta mentxe dakarkit gainera ez dakit mentxe kamaran eta irudietan dagoen, baina, komiki Antxe dugu hor kamara. Bai, komiki hau eta ale hau, azken batean, Sua edizioak eta Mendifilmek elkarrekin dugun kolekzio horren laugarren alea da. Lehena Everest 1980koak jaso zuen, bigarrena Inurrategian haien inguruko historiak, hirugarrena Andres Espinosa mendizale legendario, aintzindari Zornotzarraren inguruko izan zen, eta aldako batean emakumetasuna ere behar zuen, komiki bilduma horrek, eta nor horretarako Euskal menditzailetasunaren historian ere arrasto propio duen Edurne pasabanen inguruko komikia. Esan da bezala hau, Durango eta Mendifilm zarteko zirela abendu hasieran aurkeztu zen, arrazkeroztik bestseller bat bihurtuta dago, baina Tolosan oraindik aurkeztu gabe dago propioki, eta honen bestean, Tolosan aprobetxatuko dugu aurkezteko, besteak beste, Ramon Olasagasti ere bera da gidoigile eta honen bestean bertan dela eta ura lan hau aurkezteko bertan izango gara. Bide bat ez barkatu, baina asteburu honetan Bielan izango gara baita ere, ostiral eta larun batean, jakin badakizue, behar bada, Edurne pasaban bietara bizi dela ez da, Tolosan partean, eta baita hane Bielan ere, arango bailara hartan, eta Edurne bera ere enbaixadore beresi izango dela, Bielako menditur hartan propio komikiarean aurkeztuko du. Aitor, gero berezia sortzen da Menditurreko saioetan, zuek ere aipatu duzu, bertara joaten zaretela, eta aurkezpilanetan, eta jendea xaxatzen duzue, norberarentzat, etxean aritzea ere, zure kasuan, berezia Tolosako Menditurra? Gozada bat. Bai, izaten da oso lagun arteko histori bat, ez? Boixe, kasikia afeitan elkartuko agina bezala, eta elkarri kontu kontari, eta ikusi hau, ikusi bestea, eta horren pistak eman, eta gero gainera ikustia lagunak ze eskerronez erantzuteuen, gozada bat. Gozada bat, ja espalditxotik, inauteria aurretik ere jendeak galez kareiztzeiten, ze egun, ea ze pelikulak ekarriko tegen dituen, ja lan egutegiak eraintzat hartuz asko, zanez, arratsalde hori turnokan abil, eta ondo, aurten libre tokatzen zait, eta horlako detaileak politak izaten dira. Eta bat oixe, oso gertuko sentitzen histori bat, eta eroso, txien, goxo. Goiuri? Zer? Kontu, ez da mozorro txarra, urrengo urterako, Menditurrez, Tolosako Menditurrez mozorro zearena.
Erne. Baina menditur bere hortan, edo Aitor Helduaien? Aitor Helduain tartean dela, noski. Ona da, Mendiko arropa ona jantzi, eta horre San Francisco pasealekuan horre leidurrera sartu horretik egoteko, eta bulta bat emango digu. Aitor, bukatu aurretik, Mendifilm 2026, abenduak 4-13, zerbait aurreratu daiteke? Hortxien bete-beten gabiltzala izen emateak ere apirilean zabalduko direla, eta hor zabalduko dela bat ere pelikulentzako eta tartea, baina horrela berezi goi punturik, oraingoz, ez. Bueno, ez zegoen beharrik, galdetza librea ze, baina... Izango dela, eta emeretzean, fetxa data horietan bai, 4-13, abenduak 4-13, atzera berriz ere zubiak, bete-betian erdian hartuta, han izango be. Aitor, eskerrik asko, eta datorren astean, eta menditur guztian zehar, gozatu. Eskerrik asko, zuei. Nola egin kontra. Entzuleo goizeko 10:40 minutu segituan Bilboko estudiotara joko dugu azken ordukoaren bila, baina bitartean zea maizen enbata honekin egingo dugu bidea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleo goizeko 11:00 barkatu eta minutu bat, eta gu segituan azken ordukoaren bila salto egiteko prest dagoeneko, Bilboko estudiotan daukagu prest Itxaso Leon, Kareaga, eta gu ere prest gara, ari behar bezala paso emateko. Itxaso Leon, egunon? Kaixo, egunon, bai kontatuko dugu azken orduko bat, gaur langabezia datuak espero genituen, eta jaso ditugu dagoeneko. Urtarrileko gorakadaren ondoren langabeziak behera egindu berriro Hego Euskal Herrian otsailean, guztira 126.881 langabezen batu dira aurreko hilean, baino 873 gutxiago. Urte arteko datuei dagokienez langabeziak behera egiten jarraitzen du. Eta Nafarroan bakarrik egin du gora 273 langabe gehiagorekin eta 29.887 langaberekin guztira. Langabezia tasa 0,82 igo da hileko terminoetan. Hileko daturiko onenak dituen herrialdea berriz Bizkaia da langabeziaren 1,22ko jaitsierarekin 745 langabe gutxiakorekin eta guztira 60.280 langaberekin. Araban 18.286 pertsona zeuden langabezian otsailean, urtarrilean baino 220 gutxiago. Gipuzkoan 0,63 jaitsi zen tasa hori eta urte arteko bilakaeran langabezia tasak behera egiten jarraitzen duela esan dezakegu Hego Euskal Herri osoan. Eta jaitsieran nabarmenagoa izan dela Nafarroan Euskal Autonomia Erkidegoan baino. Alegia 2,58 gutxiago, 1,135 gutxiagoren parean. Hori langabezia datuei dagokienez eta bestalde kulturaren inguruan ere beste albiste bat. Etual Durroi Ridley Scotten Napoleon filmeko fragata kortsarioa Pasaia Itsas Festivalean egongo dela. 18.
20. mendeko ontzi baten erreplika da, zinema ekoizpen ugaritan parte hartu du, eta maiatzaren 14tik 16 bitartean bisitatu ahal izango da Pasaiako badian. Jaialditik azaldu dudenez, 1745 fragata kortsario baten jatorrizko planoetatik abiatuta eraiki zuten Edual Duroi itsas lapurreten urrezkaroko ontzi handienetako baten birsorkuntza. Jatorrizko itsasontzia 18. mendean galdu zen eta 2 mende geroago berreraikitze bati esker itsasora itzuli zen eta Europako zinema historikoaren eta itsas jaialdi garrantzitsuenen protagonista bilakatu zen. Esan bezala, Pasaia Itsas Festivalean aukera izango dugu belauntzi tradizional hau goitik bera bisitatzeko, ontzi gainak eta 18. mendeko fragata kortsario baten barruko bizitza gogorarazten duten beste hainbat espazio. Murgiltze zuzena itsas historian, zineman eta kortsarioen bizi moduan. Eta informazio praktikoari dagokionez, goiz nahasi samarra izan badu ere errepidetan, uneotan esan dezakegu lasaitasuna dela nagusi, beraz besterik gabe hementxe utziko dugu eta 12etan jarraituko dugu azken orduaren berri ematen. Eskerrik asko Itsasoleon, goizeko 11 eta 4 minutu eta gurekin daukagu Nanu eta aurrera egin beharko dugu kantu honekin gainera. Hidalgoren Bebita. Ella tiene un culo grande que lo mueve cabrón, bom, bom. Ella pierde los modales cuando suenan mis timbales, se graba un TikTok. Pa' dármelo, mostrármelo. Bebita, hace tiempo que te veo solita. Le dañaron y no se enamora. Déjame ser el que te devora en las noches, bebé. Con ese culo natural, mami, no se vale. Tiene la llama de latina para hacer maldades. A 200 por la metra. Oiure, zeiza? Zera. Zer diozu? Uau. Ete uau. Uau. Ete uau. Uau bebitarekin. Uau. Top 1 en España. Spotifyan. Pues que dena gaizki, Ja, dena gaizki. Spotify, plataforma genozida bat. Espainia, herrialde zapaltzaile eta genozida bat. Eta Bebita hau, letra... Zapaltzaile, machista... Pues que dena dauka, Julen, urano, egunon, zemuz. Egunon, fenomeno, maitasun pixkate matei norbaitek. Bai, graziteit ikustea azaldaketa hona itorretikan, nire gana. Pertsona formal bat dator, hemen emate ideia formalak baita, mendi filme una pasada, eta guainik itzen gotemen de tonterías. Baina, bueno, gaurko... Ez dugu zutaz kristona espero ere, esan nahi zut, zu lasai. Nik bai, Julen, nik bai. Tener siempre... Julen, eskerrik asko, tío, te amo. Te amo. Bueno, algo da pixka martxan gaiakin. Eta gaur itzengo du pixkat gaztetasunataz, gai bat kandente. Bueno, gaztetasunataz, de hecho, ez dugu itzengo. Izango gehiago pixkat transizioi, eta nahi zuen jarri, bueno, gai bat dela, noiz konturatzen ga, ja ez gara horren gaztek. Gaztetasunakin, ez dut esan nahi gazteak izatea, pertsona bat engoa hemen entzuten da ona 50 urteko dituna, baina gaztea sentitzen dena. Da gehiago gazte kontu, ez da txikikerioi, tontakerioi egite una gaztetan, noiz jute zaigu. Eta erreflexio txiki bat egiten, nik konturatu nintzen, ja nintzala horren gaztea, udarako gau baten gatu ginean lagunak, eta batek esan zunen, pixkat lehenago joan behar zula etxea, goizen lana zeukala. Hoi izan zen puntu bat, erreflexio antzeko, eta hortik aurrean, lagunak ez gea inoiz izan, gehan pertsonak, konturatu gineanako ja ez ginean horren gaztek. Eta nahiko nuke zuekin jakin, ze beste puntu da hon, nik ebaita lizu jarri, de repente zauela zure familiakin bazkaltzen eta zudokazu menu infantila, xerra patatakin, zoriontxua zea, eta hortikan egun batzuta, de repente zure osaba dago ezkerren, eskubita zure amona, eta izajaten plateroi, ostra bat izajaten, zazula, nik hau nun inoiz pitxetu jango nula, baina ja ezea gaztea, eta orduan, bizkatin bazuna da, moldatu da torrena. Bale, itxaran, zenbat urte dauzkazuzuk? Zenbat urte botatizkiazu. Uste dauzkara hogeita... Galdera bati, beste galdera batek hogeita iru, obi. De hecho, hogeita irozkat. Hogeita irozkat. Zeba, arazoa. Ez, Julen, Ez, laguntza txiki bat jaso dugu zure adina asmatzeko eta eskertzen ari nintzen. Ara? Sí, lagundu du. Hori ja, nik adina jakitea da hori. Nik ez du laguntza hori jaso, Nik bai. Bueno, ez da arazo bate, nik jakin nahi nuen zenbat urte dituzuntzuk, eta guk... Hostia, Xabi Arrietan. Xabi, nahizu gurekin elkartu? Ze uste, bai, etorre, Xabi. Nik uste behar dugula, pixka, Julen Unanueren garaiki de xamarra den norbait, konversazio honetan aportazio bat egin. Xabi, da nahi futbolen batek biliginan, Eta biak hementza dute, naiz irratiaren uinetan, horrek esan nahi du, irratian bezain trabeak zinetela futbolean. Traketxak. Bai. Traketxak.
Ondo dago, Aitor helduaien badator, bere mugikorra jasotzera, oso ondo. Ondo ibili, Aitor. Badoa Aitor helduaien, laizter postari iritsiko da liburu batekin, hori ere pozgarri izaten da. Xabi Arrieta, egunon. Egunon bai. Bueno, jazta, hemen, boskote osatu, Sanedrina. Nik galdetzen nuen zenbat urte dituzun. Nik erantzun ditut 23. Hori jakiteko, ea agian guri gertatu zaizkigu gauza batzuk, gaztetasunetik heldutasunera igaro garela erakusten digutenak zuri iritsi zaizkizunak. Orduan, guk prestatuko zaitugu zu heldu funtzional bat izan zaitezen. Baina ez pasa etapak, ni guaindikan naiz heldua. Ja gaztetasuna eta dator, transizioa, baina guaindikan heldua. Nik uste, konturatu nintzela, gazte nintzela, duela pare bat hilabete, behin sozietateen afaldu, nire inguruko jendea, nire adinetik gertuago egon daiteken jende hori, eta denak etxera joan zirenean, eta bukatu nuenean 23 tipokin parranda egiten eta harrapak kantatzen. Hor ezagutu nuen Julen Unanue, eta konturatu nintzen, hostias, gaztetasuna joan egin zeia. Osa, hau zan trampa bat, ez da? Guzti duen zala, pixka, kaina sartzeko nahi. Bueno, nik kaina sartuko, Goiuri, zu gaztea senditzezea, ze bintzat, larun bateko parrandan ikusi nun. Beste gauza bat, baita, zuezateguela, jende asko, esateu, edari hautzi nahi dula, adin batetik aurrea, gorputzak beste modu batea egokitzulako guztia, eta resaka gai guzti horiek, bixa xelepreko izatea, zaiagok, baino zuraletiko Jurik uste ez dala izan arazo bat. Ni ederkinago, ederto, kontatuko diogu entzulei, ezkontza batean egin genuela topo. Topo egin genuen, bai. Unanuek eta biok, eta ez geunden mai berean, ze Unanue umeen maian zegoen. Umeen maien egon, bai. Gitan. Umeen maien egon. En plan, lengusuak eta hola edo nola? Hori da. Ez zian nire lengusu, baino nire famili aldekok zian, eta horre baita kontatu nintzen, ez da nintzen horren gaztea, enekin lako zerta ditzen pertsonatekin batxier gonda ona. Osea, a ber, majo. Aliegaletu, bai. Barkatu, batxiergoa atzu intzenun. Batxiergoa noin azo, karrera bukatuet. Gizona. Ni guatzen naiz batxiko gauzetaz. Ja, baino... Baina ez berdina, ni ados nagoa Unanorekin. Bai, eta nik uste nun beste... Gauza desango izuete, zue baino gazteagoekin harremantzeko zailtasunak badituzue, hori da, zahartzen ari zaretela, eta oso azkar egingo zaretela zahar. Beste puntua. Bai, totalmente, horrek, baina hori da neurgailu bat infaliblea. Neretzat gaztetasunetik heldutasunerako neurgailu oso on bat da, bueno, ez dakit, bai, hasten zarenean, zure medikuarekin hitzorduak jartzen, disarekin hitzorduak jartzen. Ez eritxu benetan, momentu. Hori da, ze adinaren arabera zure gurasoek deitzen dute, zuretzat hitzordua eskatzeko. Eta hasten zarenean zu hitzordu horiek jartzen, ja, heldua zara. Osea, zue bakarrik gutezate medikuta? Laisten lagunduta joan barko dugu, baina ja zarra. Bastant ondo, etxetik prestauta ekarri du, baina ondo dago, Bai, esate dute, bakarizketetan eta behar dela gag bat prestatu X denbora, eta bar, eta Unanoek prest dauzka gag batzuk, Unanoek soldateiro bat zen naizea, tio. Pixkanaka, ez da? Adibide gehiago badauzkat, Bai, nahi duzu gehiago, ni beste agotatzet. Musika. Etortzen izan bakoitzera honea, musikakin sartzea zuen kaina. Eta jende asko dago, ni alde hortatikan, generazioaetikan, ni gaztegoa naiz, nire musika, zarragoa naiz nire musika gusto baino. Nire gusta ez aizki goendikan txiki kontoiek. Zueia gusta ez aizue deio, zuek esan ezuna, abestik, zentzudunak, mezu batekin, nahi ez. A ber, Unanue, nik gauzat esplikatuko izut. Nik 16 urtekin iten un pira ikastolatik espronceda irakurtzea juteko. Osa, pertsona mota hori naiz. Nik 16 urtekin jantzuten un musika helduagoa. Osa, pixkat, hola zan. Eta orduztik ez da gehiagia aldatu. Nire kasuan ez dakit baliogarria den. Ez dut... Zure musika guztok eta zure izateko era ez dira horren batera garrik. Hori posible da. Salsero, tal, jiji, jaja, baino. Baina nahiago dute Sting jentzun Hidalgo baino. Argetoia ez duzula entzuten? Ez, bat bani pixkat entzuten dut, baina egia da azkeneko diskoa ez dela reggaetoneroa, eta igual hortik iritsi zaidala. Hemen daukau alde txarlatana, baina gero hemen eskubitan dauko jendea isiagoa, baina ez horregatik amerein iritzia, da askoz gutxiko garrantzitsua. Zer dio zuek, bikote? Nik uste dut bain niretzako eta entzuleentzako
gai honen heldulekurik garrantzitsuena eta oraindik atera ez dena dela, larunbateko ezkontzan zer ibili zineten. Hori da interesatzen zaigun gauza bakarra. Gure gusto musikalak eta zarra noiz inditzen garen ondo dago, baina uste dut lehen etxi beharrekoa dela larunbateak. Beti dut zeit julen dela pixka prensa rosa, tortze honea, eta... Ez dirudi, baina... Las mata gaiando. Nik gauza esan baina horre beste adibide bat. Ezkontza, zuk esan zenidan, zure bizitzako bigarren ezkontza zela. Bi urterekin joan zinela beste ezkontza batera, eta oraingoa zela zure bizitzako bigarren ezkontza. Hemen beste indikadore bat, nik jada ezkontza ugari eduki ditut, nire lagun taldeko kideak ezkontzen hasi direlako, eta horrek ere erakusten dizu hain gaztea etzarela. Ja, bai, estar soltera ez da de moda, no? Esatezuna besti batek, Epa, Shakirak jarri, estar soltera ez da de moda. Shakirana ez da, joare. Ez da Shakirana? Estar soltera ez da Shakirana? Baina bai. Goiuri, kontu ze, hori zan gaztetasun erori zeizulo. Kriston, uste mandu. Shakirak soltera izeneko abesti badauka. Bai, te paso, baita. Vale. Baina bai, egia da, lehen, gari baten, 23 urtekin, ja batek 3 seme alaba zitula. Embarkatu, nire iradina eroriko zait, nik estar soltera ez da de moda ez dut topatzen. Hemen dago soltera remix, Daddy Yankee, Bad Bunny, hori da. Vale, osondo. Nei gauzak ondo esan bestela. Sarrera, da, hola, epiko xamarra, De hecho, esateu epiko. ¡Salta el medio, ok! Yeah. Me dijeron que te acabas de dejar. No. Bueno, jarraitze deu tontakiriekin. Beste gai bat, Xabi, zuketu ez esan nahi, beste gai bestatik gai bat. Ez, Xabi, mene etorrizea guztitzera. Gauza bat, ezakit, zure ustez gaztetasunan, ez preparatu zinean, ez konturatu zinean, ez zinala horren gaztea, ez hartzaron sartu zinala. Bai, zu komentatu zu, ja, zuen kuadrian zaudetela pentsatzen etorkizunea, behin unibertsitatea eta hori utzita, planifikatzen zaudetela, ja, lan aukazula horrengo goizean, ezin dezula, zuna ezun plan guztikin, gurean berdin. Ja, inauterik pasadia, eta kuadrilla ia osoa geuden eta zeuden pentsatzen, ea zenbat egun hartu jai, inauteritan parraineteko. Eta oain dela urtebete 2 urte zan, egunero inauteritan, eta joango naiz. Me gauza esango izut, zu daukezu aldea, eta da, ostiralmean hemen alkatxofa egosi bat dezela iritsi, eta inork etzizula bronkarik bota, ez dagoelako bronka bota beharko lizukeen artean zilegitasun moralik hori egiteko. Eta niri koherentzia iruditzen zait oinarrizko parametro bat. Hemen dendena kontatzen hasita, alkatxofa egosi izan gara denok inoiz, hori bai, guk alkatxofa egosi izan da ere, irratsaioak aurrera tere izan ditugu, Balientea zeateko, gere baita lanen. Idatzi dute, beste txatean, beste neurgailu bat afariak antolatu beharrean, bazkariak antolatzen dituzunean. Bai. Gogorra hau, jauzi hau. Lagunekin, afaria... ez dugu jarriko afaria, jarriko dugu bazkaria. Bai, ez da pixka balientegoa bazkaria... Gaineraz, hori izan... Ai, baliteke, izan liteke edo ez. Hori da. Kontua da, zer arrazoia zein da bazkariak egiteko, batzuk esan dute, eske nire afaria mos geratzen zait. Hori izango zan ausarta. Hori da, guarditik hasi behar dugu, gero gaua, eta bestea da, bazkalduko deu, eta gero norbaitek iluntzen etxea june hori lasa eta luzatu nedora luzatu da gila. Hor dago, afaritik bazkarira pasatzearen. Egia esan, kuadrillan, bazkariak gustoko ditut, ze bazkari izaten da espazio bat neurtuagoa, lasaiagoa, nire kuadria guztian ume mordoa dago, batzu jaio berri dira, Unai Elordi Hidalgo gure kolaboratzailea aitatxo izan berri da, eta hemendik musu bat berari, umearen izena joan egin zait Goiuri. Eri ez zait sekulaztuko. Badakit, horregatik galetu izu? Lapurtu egin dit izena. Nileri musu bat, eta baita bere gurasoia. Katxalini eta Unairi. Bai, ositzen politia da. Kontua da hori kuadriako gumeekin eta joaten direla, eta horren, azkal ostean egoten da, umeekin parkea pixkat. Igual frontoi bagertu balin badago, horre, azten gara txokotan jolasten garai batean bezala, la lilo, baina egoten da momentu bat, nun, zure kuadriatik badauden biziraule, superviviente, erabiltzen dutenak Asensioren aitzakia, pixkat eskakiatzeko. Ni igual gatuko nahi zafaltzen Asensiokin, ze bestela bakarri geatuko da. Ona hori, Bastante top hori. Eta egun horiek magikoak izaten dira, ze bazkaria suabe, ondo, trago batzuk, gumeak, zeize, bera faltzera ja, baia pasata. Eta hori zenbat txiki puntu dira. Ez da gizatasuna. Da, Asensio gizajoa bakarrik ez du utziko, ze bestela bukatuko, unanueren lagunekin daukerragoa izango da. Lagun badaukat, zure aplikatzetela, ni honekin nijoa. Beste aldere badago. Batzuk, bikotea, umea dauzkatenak eta, pentsatzen dute,
umerik ez daukagunok eta bikoterik ez daukagunok, beti disponible egon behar dugula, beraiek parrandegin duten egunean, guk beraiekin parrandegin alizateko. Hori ere gertatzen da. Eta batzutan, etxera okerro-oker egin da iritsi. Malgutasuneik ez dauten farrandatzeko, Baina batzuk esaten dute, bez? Egun horretan nik aldut eta zuk ere alduzu. Akaso nik ezin dut edo ez du nahi edo ez dakit. Niri normalean bai. Baina gertatu zait duela gutxi. Nik goiz eskakeatu zeurrengo izan ez da inora nahi nujun eta psiatola gorputza erdi horan okan, ordu bikaldea, ostegun buruz hori bazan. Eskara gorputza erdi buruz zegoan, ostegun batean. Martxa egin, osteguna bazan irratxa joa egin bargenurako, ez ostirala izango zan, baina larun batean noaiten ninduan. Nire kuadriako bizpairu liatu oso berandura arte, eta etxera iristerakoan, justu ateirikitzeko asmatu ezinek, emazte izan, puto Asensio liatu digula, eta Igor Asensio atzo santzen idaten ordu bitan etxea juntzala. Zure kuadriako emaztek, zutaz pintxatu gaue, okerrena. Ez, al revés. Badakite batetik, ni parrandazale zentzuzkoa naizela, eta orduan, beraien senarrak esku honetan daudela, batetik, baino bestetik badakite desberdintzen, eta badakite ardura eta errua dagokiona dela, ez nerea. Entzuten nahi bada emazte bat hau, mesez, falazia hauek ez, esin iztu. Nire da, gero, nire unak liatzen dira, eta niri erru botatzen diate, eta lengo batean ere pasazan, ez daki nor, Asensio Italian dago. Telebistan ikusi berri dut, atzo. Osea, plan, Asensio egizin du beti erru euki. Diferido zan, eolako bat botako izan. Hoxe, bai. Hemen da honekin, argazki bat zizu, eta gero iakin argazki bat. Bueno, beste gai bat egin gugu, bestela aquí, monolo guapetón. Upo, zaska. Recíproco, errazia, te tiro, me tiras. Ja, barkatu, hemen botera harreman badago, osea, mikro itxita. Arrepentitu nahi zuzeneko, ja. Bueno, beste gauzatik jungo, baita gai horrekin zijoala gazterasunakin, ja nahi zuen harira jungo gea, eta izango zen ze utzi dezu egitez, esatezuelako, hau da oso gaztegia ianetzat. Eta ustezu egitean, baina berez nahiko zen dutenien. Nik adibidez, ni hasten ez, bale? Adibidez ez zuleita. Ez, nahi adibidez, pia guzti ezkit pelikulak marrazki bizidunak. Bale, txikitatik guztau zaizkit, Netflixen beti gute naiz, ikustea, lehenko ikusi nun Como entrenatu dragon, Kung Fu Panda guztia ezait. Eta gaur egun, zinen dagoen pelikulat marrazki bizidunetakoa, naiz juten, lotxa matitelako zehen adia umek, eta gurasok. Eta zein got, aita izan guain, pues tampoco es plan, umea raptatu, gutxigo. Baino, orun lotxa mateit, orun galdu itet, eta etxo plataforma batea jutea. Eta ojalá, goa emango bat ziten, desatea, non bia, juguen guztea pelikula hau, marrazki bizunetakoa naizta izan, eta disfrutatu ingot. Baino, iritzen zait, zarria naizela. Orduan, utzi dugu egitea, zerbait egiteari utzi dugu lotxagatik. Lotxa ematen digulako hori egitea, ez da, akaso ez dakit ja ez du aguantatzen, ez dakit, aste buru guztia parandan basatzea, ja ez du aguantatzen. Berez, lotxa izan behar du, bale. Hoi da, talde batetik, moralki eba ikustezula, ja igual ez dala zure txana. Ados. Botago Juri. Badaukat adibide bat. Esan. Bueno, ez gaztetasuna edo hauia haurtzaroa da. Gogoan dut, izugarri gustatzen zitzaidala kaletik izkutaketetan jolastera. Hau da, ez? Lagunak izkutatzen zarete eta norbaitek joan berdu besteen bila. Eta dauzkat oroitzepen oso onak, eta orain enuke kalean jolastuko lagunekin izkutaketetara. Arraroa litzake. Berezi xamarra izango zen, ez da, nik guzti izut igual zuri galetiko horrika, polizia dituko nion, baina... Baina, ulertu duzu ez esan nahi dudan? Da, pelikularen adibide. Baina, zu guain ez denuke ingo, hoi. Hori ba. Claro. Pena ematen dit. Bueno, pena, nostalgia. Oida, nostalgia. Orain enuke egingo, eta nostalgia ematen dit, eta gazteago banintz egingo nuke. Juri, eskutan okazun zinta aislante hori nire izango da, ez da? Hemen zegoen. Beste adibide bat jarriko dizut. Agian pixkat hau oso gure herriari dagokio, baino Tolosan kuadrilla eguna egoten da. Herriko festetan. Eta kuadrilla eguna. Kuadrilla eguna San Juanetan. Zeletatik zoaz. Bai. Banoa. Eta bazkari herrikoia egiten da. Euskal Herria plazan. Hori da, eta jartzen dira maiak eta olkiak, eta zuk, egun batzuk lehenago izena ematen duzu, gure kuadriako 10, eta kuadrillaka jendea joaten da Euskal Herri plazara bazkaltzera. Iristen da momentu bat zure bizitzan, jada kuadriako norbaitek edo denok adostasunean, erabakitzen duzula, zarregiak gara Euskal Herria plazan bazkaltzeko. Eta orduan, agian jatetxe batean erreserbatuko dugu,
eta ez dugu Euskal Herria plazan bazkalduko. Garaio inoiz iristea? Inigo, zuri noiz iritsi zitzaizun gogoan duzu, ze urte... Poltsikoa jatetxe batean lasai bazkaltzea albidetzen dizunean. Nik... Nola utziko zu? Bai, baina utzi egin behar duzu, ze herriko kuadria guztiak ez dira sartzen Euskal Herria plazan, eta 16 urtetik aurrera, urtero kuadria berriak datoz. Una no margen aukazu. Nik uste 2000, pandemiaraino edo, niko 30 pikurekin uste dut zigenula. Bai? 30 pik, jode. Ez, Google nago. A ber, zuek senyora batzuk zeat, Zure kuadriaren azkeneko urteko parranda guztiak batuta, ez duzu una nueren asteburu bat egiten. Ez, nio gutizun txupinata guten 27 urtekin, baina, karo, zurrazako bizka... Ez, gazetan, txupinazua ordu netzan enbestera matzan. Berro dituzu, Bai. Eta Julenek? Julenek ditu nik uste 24 inguru? 26? 27? 28? Adina galdetzea, obviamente nahi tere, adina galdetzea, es un marrón. Osa, eguan zezatezun... Una nue, 39. 39 euskazu? Baina gaztegoa dirudi. Baina orain didauka jeta eta muturra torpegia esateko, Rona edaten, nik murgildu nuela. Hori horrela da. Punto. Ron da, guain nulartzet berroi urtazkazuela, Ron jaz da edaten. Begira. Bia gaztasun beste zati bat. Bai, egia da. Zuk ez da Hori da. Xabiarrita gaur, dauke plus, kroketa plus. Eneko baldu den soldata Xabir ordainduko zaio. Hori da. Barkatu, esplikatuko izut. Jendea azten da edaten Rona. Eradinarekin gintonikera pasatzen da. Batzuk 25 urterekin gintonikera pasatzen dira. Tragedia. Oso gaizki. Julen goiko etxe esaterako. Bai, hori da, hor adinaia markatzen ari da. Baina bestela... Eta zer edaten du Julen unanuek? Ura. Nik edaten dut, asko uste ez egiten bat eta pixka txarka ana, destorni. Nik destorni datet. Destorni, korrekto. Bai, garaieko dia, eta asko uste ez, Hori da, bozka naranja. Ezari butano da. Eta uste dala, da honedari zarrena, dala, bozka txuria eta kas naranja. Oida. Eta gero ya golosura danen eta eguna... Zumo naranjakin... Ez. Whisky cola. Eta... Whisky cola gaur egun ere, osea, da pixkat adin zarrekoa, Baina izena, garai batean Kuba ez dakizera izango zen, da hori izen zarra. JBko gagolakin gorea zibiek eskatzea zuten. Euskal Herrin, esan dizut. Hori eta pipermina ere, bai. Pipermina oso... Nik alkola kulturalki hartzet, eta orduan, gusta ez zait zehatu gotu. Nola, zer alkola kulturalki hartzea? Ez botilaren etiketera ikusten duzu edo nola da? Ez, zaporeatzea, garai baten zaporeatzen zutena, zaharrenak. Horregatik whiskiariko gagola otatzen diozu. Bueno, eta ze botatzen diot. Zarrek zaporatzen zuten whiskia kardu bat Coca-Colarekin etzun inork edaten. Bueno, nik ipotatzen Coca-Cola, zegoen ikan gazte da sun puñotan. Jarraitu una nuen zez. Belarondo bat emango lizuek. Venga, jarraitu ezala. Jarraituko, beste deme marka katatzitego alkolanak, eta oide ez da patrozinion bat. Ondo, ados nago. Baina, hemen indiokorek esan dut, kalimotxoa edateari, hor markarik ezago, noiz susten zaio. Batzuk inoiz, ez? Nik Euskalduna jauregian larun batean, hartu nituen bi kalimotxoa, txalego zazpitan oso gustora. Kontzertu horretik. Kalimotxo eta kainan zan nik uste beste puntu badaola, beste gitaro badaola, eta lorartikan infinito. Infinito, bai. Eskerrik asko, nano. Osaketa harrekin jungo naiz, gaztea zuen ingurun, hortaz, oizalak gai, prinsipalan ez da gero itzen jota betaz. Gauza da, nahi konturretu naizela, ez garera inoz preparatzen, aldaketa bat izateko, gaztetasунetikan helduaroa, zahartzaroa, baina dakitena da oso garrantzitsua dela bizitza honetan etapa guztik erretzea. Vale? Esan nahi dizut, zuk 10 urte dituzunen, ez desiatu 20 urte ukitzea, 20 urte dituzunen ez desiatu, ze ondongo zan 65 urte ukitzea eta ja lana ez ukitzea. Nahizu berriz estea, espitxan jartzea. Grabatzen nahi da?
Mesedez, hasi berriro. Xabira izan apuntatzen. O sea... Ez bioia izan apuntatzen. Bale. Hasieratik berriro. Le meto. Venga, dale. Bueno, gazeta... Bakatu entzulei, Gaztetasunaren aldetikan, reflexio txiki bat neko nunin. Oso garrantzitsua bizitza benetan, etapa guztik erretzea. Hau da, 10 urte dituzunen, 20 urte ez nahi izatea, disfrutatu 10 urte horietaz. 30 dituzunen ez pentsatu, 75 urtekin ondongo nintzen bizitzen. Azkenen, gaia da, zuk zure bizitzan, etapak ez badituzu erretzen, gero, 50 urtekin ego dituzuin gazte kontu batzuk, ez diala tokatzen. Ondo dago, atatzea juergaren eta guzti horiek, baina, bueno, errespetatzen. Bakoitza ditu gazteona, helduaroa, zahartzaroa eta bestelakoak. Orduan, nei, zain zuet, pelikula guztia izkitela marrazki bizidunak, eta dago bat, nei gehiena guztia izkitela dela Kung Fu Panda. Eta Kung Fu Pandan, esaldi bat dago pioa guztia izkitela, eta esan zuen maestro Ubway, dordoka batek, esan zuna, iragana ezin da aldatu. Etorkizuna, ez jakintasuna da. Baina oraina, opari bada, horregatik deitzen diegu presente. Disfrutatu. Oh, wow. Gaur egun, bizitzen ari zaren ataz, ez delako gertatuko berriro. Eta gerokoak, gerorako. Julen Unanue, filosofoa, eduki sortzailea, eta destorni edalea. Zuna. Wow, Julen Unanueren gurasoak ezagutu nituen larun batean. Eta esan zidaten entzuten zutela bigarren kafea. Ez dakit gaurko saioa zer iruditu zaien, baina bukaera hau izan da borobila. Zuek guztezue nik nire petxoan aldatzetela nire gurasok ez dute delako. Zuek guztezue nire gurasok ez dute entzungo bigarren kafea, hemen gai jokotxuagoak etoriko ziela. Adibidez? Nik zure gurasoak nahiko jolasti ikusi nituen, nik ere zautzen ditut. Nahiko jolastiak, nahiko jugoiak, bai. Ez dakit ligatzeari buruz ere hitz egin genuen aurreko batean, orotariko gaiak ekartzen dituzu? Bai, dokatena erlazioa bereekin irikia dela, sin pasarnos de la raya, baina bai, konfiantza daukau eta bere bakite noa nahi zen. Orduan, bakite ligoteo, truku, gauzeiek itzita haude. Truku alkola netesan, Ja, eske, entzuleak keinua ikusi ezpadu, ligoteo, truku, beste non baitetik guler lezake. Truku, edari gaztek. Hortaz, beraz, besteaz ezin nahitzen gurasoekin. Hau maigaina, jarri berda, sexuaz. Sexuaz ezin nahitzen gurasoekin? Galdetzen ari naiz, esan du truku. Nire sekzioa 15 minutu zian, eta bizkade luzatik da, baina... Bai, garantitxua pixate baita itzaitea hortaz, eta, mentorek izatea beraiek, ez da, alde batetik, gero dakigunez, pornografia eta bestelakoak izango jarako gure eredu, eta horrek kalte asko sortzeu. Orduan bai, zure gurasoekin hitz egin, lasai, edukazioz, eta jakin nola errespetatu. Zuna, nuzu oso... Etorri zara jakinduriaz jantzita. Bai, oso ondaria. Ni oso pertsona ez jakin txua naiz, baina kamera dutenen aurren, transforma ditenez. Wow. Osea, pasada... Wow. Zuek Wattpad ezautzen duzue? Bai. Zuk bai goiuri, zuek ez ezta? Wattpad ez ezautzen? Ez que genero arrakada, Gazteak. Ez gazteak, ez. Esplikatu nahi ez zer da? Ez, Wattpad oso gazteentzako movida da, baina... Zergatik aipatu nahi duzu orain Wattpad? Porno aipatu duelako. Gazteen artean, gizonezkoen YouPorn eta PlayStationa, neskia gazteen artean Wattpad eta Netflix delako. Bai? Bai. Begira. Baina hurrengo batera gutziko dugu eta ordurako etxeko lanak egiten dituzuen. Inigo denaki, gai hauetan, osea... Dena ez, baina... Ki pasa? Gero atzerrian dagoenean aprobetxatzen duzuen irekin sartzeko, tola. Harrapatuko du nik Unanue parrandaren batean. Izatu nezukile, hauek bixiliz. Baina, hauek ere bai pixkat, Julen Unanue plazer bat izan da, datorren astean ez, bi aste barru edo ikusiko dugu elkar berriro. Plazera beti nerea izango da, eskerik asko denoi. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu,
Baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak. 611-411-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu irratia zurekin. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukatu rumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa. Iperio ze hostia aldiro azkena. Venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Aztuko ez dugun ura. Xabi Arrieta, egunon berriro. Iepa, zergatik ez dugu Xabi Arrietan zuten, ni nastutan abielako, bai, oren, bai. Egunon berriz ere. Oren, bai. Bueno, aipatu dugu hor sarreran, itzigin bar genuela. Ez dakit, gaztetasunak galtzea ere ezote den, bapatean autobusean jendeak mugikorra volumen guztian daramanean molestatzen dizunean, ez? Hori da, pixka zarte igual. Bai, lasaina ez egun 20 minutu badare, eta ondokoa musika tope, aurikularretik entzut zaiola. Aurikularetik entzute zaio. Bai, batzutan nivel horretara. Ez du esan azken hitza, eta atzean utzi dugu jainko paganoa. Bai, entzulei testuingurua jarko eu. Atzo galdetu nun ea gaurko sekzio bat behar duen, eta Goiurin esaldia izan zen, sartu Instagramen, ikusi rilak eta ekarri zehoze. Egia da, horixe izan zen. Gazetasuna baliatu egin behar da hortarako baietz Goiuri. Bai, gainera gero esan genuen, aitzakia hona zela, arratsaldea pasatzen balin bazuen, mugikorrari begira, berak esan zezakeela lanean ari naiz. Egia da. Hori egiten hasi nintzen, enuen ezer bilatu, eta esan, autobusean, Donostiara bidean, esan, lasai joango naiz, utziko den mobila. Eta zerbait bururatzen zaidan. Bai. Badago puntu erromantiko bat hor ere, entzun gizartearen soinuak, begiratu leiotik, burua altxarna sartu, eta inspirazio etorri zen. Bai. Eta jonitzen autobusean, eta pare bat eserleku aurreago, emakume bat uste zala, deitzen telefonoz, konversazio guztia Donostiraino. Altaboza jarrita igual gainera? Altaboza, lasai, konversazio guztia entzuten, bere atzekoa asiento zaldatu zen, bi zen nibela, eta ni autobusaren atzeko aldean neola, dena entzuten. Eta esan, aurikularra jarriko ditut, musika jarrikoet, berdin. Musika belarretan tope ze gustatzen, kendu nituen, aserretu nintzen, aitonan etxe aserre.
zer iritsi zea, ezak ze, hau pasa zait, tal, beti berdin zatoz. Eta esan nun, jazta, biharko gaia daukat, hau komentatu. Beti berdin zatoz? Beti berdin zatoz. Beti gertatzen delako. Ia beti. Hori da. Eta horren ator eskatzea, pertsona horiei, aurikular gabe TikToka tope eta entzuten dutenak, mesez, aurikular batzuk erosi edo volumena jetxi. Da, increíble, Gainera bakizu gertatzen den, jende horri, joten balin bazara modu honean esan ezaizu barkatu, alko zenuke volumena jetxi, autobus hori kendu, osea, autobus batean goaz. Iskanbila montatuta. Iskanbila, gainera gaizki hartuko dute. Dao beldur bat, esatea, haizu, importaizu volumena pixka geistea, eta oso gutxi nahi ikusiet. Bai, niri kosta egiten zait, pertsonalki esatea. Geratuko naiz marmarka, esan ez, hau, baina nire artean izango da. Zerbait esatea... Akaso, ez dakite, gertaliteke horrela ikusten ditugun pertsonen kasuetan pentsatzen dugula teknologiarekin abileziak gehiegi ez duen jendea dela? Ez dut justifikatzagatik esaten, Esan dute, gero egia da, jote zara, esate dizu barkatu, jarri dezakezu horrela, ez? Osea, askotan delistillo joatea ere ez da ona, baina ikusten baduzu, berak esan duen, eskenik ez dakit, esaten diozu, horrela eta horrela egin dezakezu edo, baina, ez dakite? Askotan ez daula, askotan, ikustezu emakume ja edadeko bat, telefonoz ez duela entzuten, bueno, onartu ez du entzuten, araz batu ditu. Baina gazteak, TikTok, atope? Nik esaten nuen kasua zen, telefono dei bat egiten ari den altabozarekin eta adin batetik gorako pertsona baldin bada. Natibo teknologikoak ez diren pertsonak eta... Beste kasuan adoz, sare sozialetako edukia kontsumitzen doan jende hori horrekin erabat adoz, Bai, horre, movida handia da, Ze hori, ustut, violentzia handia sortzen digula, gizabanako bezala norbaitek gure espazio hori inbaditu eta esatea izu mesedez jetxi volumena. Eta orduan, hor sortzen da erreakzio nahiko gogor bat. Inoiz aipatut hemen, nire sentsazio ematen dit, kontzertuetan norbait izatea izu mesedez kontzertua entzun nahiko genuke, alko zenuke ere bajo goitze egin, oso jarrera violentoak sortzen ditula, jende asertu egiten da, eta jende hor dago, gero, oso modu txarrean, zuri begira eta ia hoa irikikote duzun zainez, gero kargo hartzeko, eta honekin gauzantzeko terrazetan ere asko gertatzen da. Zuzade terrazan gazea tartzen lasai, eta ondoan dagoenak dauke TikToka edo danakoa topera, eta denoi pixka bat gertatzen zaigula nahi gabe, baina normalean, nik volumena balima daukat goiurik esango dit, nigo jetxi, ostra barkatu bai, enaiz konturatu edo, baina, meloi bada, alde hortan bai, ulertzea espazio oso txikitan, jendeak gerozta altu nahi duitzen gehien zuteko, hor bueno. Baina ja danen autobus batean o trenean baita ere unibertsitatea juteko ondoko abuiaka eta dauzkat 20 minutu libre ez detela zerrin behar eta iritsi behar nahiz Donostia etxera hola nekatuta zuri entzuten da pixka bat deserosoa. Zaratarekin orokorrean arazo bat daukagula, ez soilik mugikorrean jartzen duzun musikarekin, baizik eta hiriaren erditik igarotzen zarenean zure motorrarekin apropos zarata egiten motor batzuk. Hor badago beste modu. Edo letania jetxita musika tope. Hori bai. Edo lehiatia jetxita. Motorraren kasuan eta kotxen kasuan, dago beste mobidat, eta da legalki ezin dela egin. Eta baina, mobiakin ez da, investigatu nun. Ados, a ver. Dezibelio minimo batzuk daudela, ez eta aurkitu zehazki, baino, Portugalen eta Frantzian, diala Espainiar estatuko Espainiar estatuan mugakiak, oida, izuna jartituztela, Portugalen 50 eurotik 250 euro arte, ja diru kantitate da, norbait kexatze bada, eta txoferrak edo vigilatzen edan ikuste hau arrazoio gazula, beste pertsonai multa. Eta Frantzian bai antzeko 200 euro arte bai aldu iritsi izunak. Orduan hor, badao pentsamendua du, hemen berdina itea daukau, edo bintzak keja bat jartzeakin igual besteak eragin bat dauka o zerbait iritsiko zaio. Planteatu nahi dut, ez dakit zuei zer jutzen zaizuen. Ez dakit zehazki legeak zer dioen, baina nik ikusi dut, ordu batzutatik aurrera behintzat udaltzen ingoa, bozgoraiuak edo Bluetooth bozgoraiuak edo horrelakoak kentzen, rekisatzen,
ez dakit orden publikoaren aurkako zera bat den, edo zer den zehazki, baina badago legeren bat mugatzen duena hori, baina uste dut ordutegiarekin lotuta, behintzat nik ikusi dudan kasuetan. Arratsaleko 5 zu plaza batean egon zaitezken volumena jarrita, ez dakit, ze beste zalantza sortzen zait, etxeetan ere, volumenaren zez muga bat daukazu. Eta bizilagunen ongizate eta lasaitasuna errespetatu beharko litzateke. Hor, legeak markatzen du, ez da gizien bat dezibelio diren, baina uste dut norketak bizilagunaren etxe barruan egin beharko liratekela, eta zuk ezin duzula bizilagunen etxe barruan 60 dezibeliotik gorako zarata bat sortu, eta hori oso gutxita eta segituan sortzen da. Lehengo batean baginen guterraza batean bazkaltzen, eta bizilagun batek lehioak irikita zuen musika topera jarrita, eta plaza oso batean entzuten zen. Kamelaren musika. Gaina, Bai. Hemen ari nahiz ikusten, Koruñako hirian, 200 euro arteko isunak jartzea albidetzen duen ordenantza bat dagoela, taxian edo autobusean, bazure dispositibo mugikorra, izan mugikorra, ordenagailua dena delakoan, musika volumen altuan jartzen baldin baduzu. Eta nik uste dut zalantzarik gabe, herri eta hiri gehiagotan ikusiko ditugula horrelakoak, legea aldatzen da, gizartea aldatzen den einean, eta orain, badago gertatzen da gauza bat, duela ez hainbeste urte etzela gertatzen. Zuk megafonia orain oso eskuragarri daukazula, eta lehen etzen ala. Eta orain zuk merke erosi dezakezu bozgorailu bat, teknologia denda batean. Lehen bozgorailuak gutxiren eskura zeuden. Eta piladunak eta etziren bateroikoak eta eginda demokratizatu esaten da, ez? Horrela, herriaren eskura gehiago jartzen direnen, eta lehen etzen existitzen arazo hau. Lehen etzen inor joaten kaletik bere bizikletan bozgorailu handi batekin arratsaldeko 6etan. Kamela volumen oso gareta. Baina orain, joan egiteke 1, 2, 3, 5 eta 25, ze oso, merke daude salgai, eta uste dut, legeak ere joango dela horretara egokitzen, ez? Lehen etzela arazo bat, eta orain, izan daitekela arazo handiago. Eta zuk esan duzuna, eta gustatu zei kontzeptu hori, demokratizazioarena, ze esate baterako zudan euraldi honarekin bazoaz naturgune bateko merendero hoietako batera, edo ez dakit, hori da ondartzan bertan, eta pun. Gazte taldea, altaboza eman. Ondoan dago ezuko herrila bat, Xabi dio bezala altaboza handi batekin, gatazka iturri da. Kontua hori da, ez, askotan lehen aipatzen genuena, zerbait esatera joaten zarena oso situazio edo egoera violentoak sortzen direla, eta askotan egoera violento, balizko egoera violento hiek ekiditzeagatik bakarrik, isilik geratzen garela. Niri izugarria iruditzen zait, bagon del silenzio horien sorrera. Hau da, arazoa hainbeste edatu zela, erabaki zutela tren batzuetan. Korean eta hola. Bagoi batzuk. Bagoietan daukat behaien ohiturak taia, bagoietan eta autobusan isilik. Eta nik aterazezkit pare bat bideo eta hola, kanpoko jendea, o Europatik eta Amerikatik jundan jendea, pixka bat altu ditzen, o edo normal, guk itzaiten bezala, eta denak behai behi da. Niri isiltzeko eskatu zidaten Belgikako autobus batean. Eta ni ez nintzen ohartzen ari, lagunekin ari nintzen, euskaldunak denak, eta ari ginen hizketan gure artean hiribusean, eta gidariak esan zigun isiltzeko, eta nik nire lehenengo sentsazioa izan zen, ez ginen haino zenari eta, baina gero konturatzen zara, pertzepzioa galtzea oso erresa dela baita, ze zuk sentitzen duzu ez zarela haino zenari, baina kanpotik entzungo bazenu, zure burua, esango zenuke, bai. Ari naiz oso altu edo oso altu daukat musika, eta egia da, zaila dela batzuetan autopertzepzio hori. Bai, ez da erresa, eta nik adiez musikarekin ez, baino ahots ozena daukat, eta batzutan oso fuerte hitz egiteko joerare, bai ez, aserratik, baizik eta gehiago euforiatik, edo igual sozidadean, edo zintokitan da, gitxista volumena eta hostia, bai, pixkate, gauza horiek ez, baina bai, pertzeptzio hori
oso erlatiboa, eta gero bago zerbait kulturala ere. Eta uste dut hemen, migrazioaren eragina ere ulertu behar dugula. Nik nire txondoko kalean, jende latinoamerikar desente bizi da, jende margebiar desente bizi da, eta latinoamerikar batzuek behintzat, izaten dute joera, lehioa irikita musika nahiko fuerte ukitzeko, edo eta etxe atarian banketa batekin jartzeko. Eta hor, niri sortzea ezkit zalantzak segia esan niri horrik, ez dit bereziki molestatzen, baina kaso bertan biziden bizilaun batei, eragingo dio, ezta? Niri bizipoz puntu bat ere ematen dit, kaletik joan eta jende ikustea banketa batean eserita musikarekin tertulian, eta olako gauzak nahiko auzo giro iruditzen zait. Baina, uste dut badela kulturala, behin taberna bateko kanpokaldean bazkaltzen ere, ondoko mailean, zegoen bikote latinoamerikar bat, eta musika oso altu zeukaten, eta ondoko maiko neska batek, atentzioa, kargo hartu ziren, eta zuten errezegi ulertu. Bazegoen, eurek sentitzen zuten, bazegoela hor, ez dakit, arrazakeri, edo bintzat, kultura ulermen eza tarteko, ez? Eta, honek azaltzen zion, ez, baina, afaltzen ari ginela, terraza isil batzen, eta tabernak berak etzuela musikari jarrira terrazan, eta denok ari ginela euren mugikorreko musika hori entzuten. Eta, hor ere ez dakit, niri sortzen zaizkit, zalantzatxo batzuk, edo behintzat uste dut ikuspegi kultural hori ere ulertu beharko genukeela, pixkate guztia ulertzeko orduan, eta azken finean horretarako, eta arazoak sortzeko, uste legislatzea besterik ez dagoela, eta behintzat normatiba minimo batzuk udaletxeek edo ukibarko dituztela horrelako goeretarako, eta garraio publiko sistemak ere bai. Kontua da, norbain mugikorrerekin baldin badago, akaso atentzio eman behar diona, autobusan Donostiatik zatuzela, ez zarela zu, baizik eta gidaria. Gidariak nahiko lan badu gidatzen ere. Ezin du atera kabinatik, gidatzen jomar du. Hori da. Baina alare usteet, noiz baiteo fijatu naizela, hola, kristalean pankarta txiki bat ezote dagoen, mesedez, volumena kontrolatu edo. Ja, barizeke. Hemen ikateatzen genean, beharko eta haber badaun. Xabi Arrieta, zoaz autobus hartzera eta begiratzera ea zer dioen, eta hurrengo batean autobus gidariari galdetu aizu, ote dago honen inguruko legedirik edo barne araudirik, eta argituko diogu erantzulei. Gonbidatuko dio txoferra jonea tortzeko. Oida, kafe bat aterako diogula. Anekdotaiko bauzkan. Ojo, entrevista hona da hori, eh? Egun batean proba egin daiteke. Sartu autobusera ja, mugila, gero txoferari esan ez proba bazen atentzioa deitzen zen idan, eta gero gonbidatu entrevistara. Igual gure lagun autobuseroi gonbidatu behar diegu berriz ere. Torriko dira gustora asko. Epa, hemen badaukagu revival bat. Ojo, Autobusen lagunen elkartea nola da? Agabuz. Bai, hori da. Tarteka hemen loabra, etegi paretik pasatzen dira autobusarekin, eta kasu egiten digute. Hende derra, bai. Se me sale el agua vital, yo no lo puedo evitar.
Entzuleok txan-txan ari gara entzuten, bertsio asko izan dira, Buenavista Social Clubek egin zuen ziurrenik ezagun, konpai segundok idatzitako kantu hau, 1984an, baina bertsio asko eta tartean Iseo eta Dodo Sounden hau oso gustoko dugu, pixka bat errege doinuetara edo eramanda, eta mentxe zuekin elkarbanatzen ari garena. Horrelaxe Kubatik Naparrora eta segituan guk Gartxotun Zain Letonaren sorpresatxo bat daukagu zuekin elkarbanatzeko entzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta segituan entzungo dugu beraz, aipatu dizuegun Gartxotun Zain Letonaren sorpresatxo hori, hementxe daukaguna. Entzuleok, Gartxotun Zain Letona bigarren kafearen entrevista akustikoa egiten izan genuenean, luze aritu ginen, lasai eta gustora, eta noski horrek suposatu zuen momentu batean pentsatu genuela 3 kantu egingo genituela, bata berezia, soinu frogan sortu zen idea bat izan zen, baina azkenean ezin izan zenuten entzun, baina esan genizuen grabatuko genuela, eta Gartxotun Zain Letonari eskatu diogu azaltzea, nondik nora kantu hau zergatik, ez duzuen diskoan topatuko, baina bai kontzertuetan. Bai, zuzen ere, argi nuen kontzertuetan iaia diskoko logika jarraituz ordenean joan nituela kantu guztiak, eta orduan 11 kantu dira, eta kontzertu batean zerbait gehiago ere batzuetan eskaini behar da, eta orduan bertsio bat jo nahi nuen, bertsio zalea izan ez, beti ere badakizue, eta bertsio bat prestatu nuen. Kasu honetan, Medium Build, estatu batu etako kantautorearen White Male Privilege izena duen kantua da, eta, bizi nuen 36-37 urteko krisi esan genuen, edo egoera... Zulo esan zen nuen. Zulo, bai, hori da. Zulo hori izugarri ondo deskribatzen duen kantu bat da, oinarrizko inglesezko hitzetan, eta nik doinua errespetatu eta euskerara ekarri dituen hitzoiek, fonetikoki errespetatu dut kantu originala, eta gero, gaia mantendu dut, baina nik beste gauza batzuk gehitu ditut, 36-37 urteko zulo horren nolakotasunean atzematen ditudan zenbait gauza, ez? Eta berezia da, eta gainera orain arte joditudan kontzertu gutxi horietan, jendeak esan dit, azkeneko kantu hori ze harratani, kaula, betxe justo bersioa dana, baina badu ere diskoaren esentzia hori, gitarrarekin bakarrik, letra ere barrura begirantzakoa, eta grabatu nahi nuen, eta grabatuta utzi, eta etxean grabatu nahi nuen, hemen bigarren kafean. Hau plazarra utxa, kantuak izena badu? Zuk izendatu duzu, bestela? Ez, begira, ez dakit, entzuleari, botako diogu, kontzertuetan galdetu barko diozu kusleari. Bertsioa jartzen dut. Setlistean, ez da? Eta White Male Privilege deitzen hau da, gizon zuriaren... Privilegio zuri gizonezkoa, edo? Bai, hori da, gizon zuriaren privilegioa, edo ala nolako zerbait. Baina, ez dauka izanik, beraz, entzulek pentsa dezatela. Hau da Gartxotun Zain Letonaren zeldisteko azkena, bertsioa. Bide horriaren zama sentitu izan dut maiz, egintzak lan saiatu dena iritsiko zaik aurki, 40 ate joka, nera besamar oraindik, eldutasuna leku bat, ala heldu leku bat da soilik, enaizen ditzen inor, enaizen ditzen inon.
beti iristear omen da, baina nik ez dut nahi zain egon. Aurkitu bide lagun bat, elkar banatzeko dena, askok ustez aske maite, baina bestearen nahien menpe. Egunero amets berri, bat sortu pantaiari so, gehiagitan bertan dago, parean falta den zirrara hori, enaizen titzen inor, enaizen titzen inor. Oreka beti iristear omen da, baina nik ez du nahi zain egon. Ta noiztik erabaki guztik inertziaz, zorionaren mapa saldu digute. Etxea erosi, lenda bizi, seme alabak, bata gero bi, lanarekiko betik esan, baina bazpare, oposaketak ta furgonetan, oporrak aurten hori axola, nun egon zaren, naita ezin, denen gisa, dena eduki, deus ez izan, zorioneko, zorioneko, zaurioneko, enaizen titzen inor, enaizen titzen inor. Oreka beti iristear omen da, baina nik ez dut nahi zain egon. Entzuleok, bihar izango gara bueltan goizeko 10:05 hementxe naiz irratiko bigarren kafean. Informazioaren txanda orain, zintzu ibili eta bihar arte! Keep calm and bigarren kafea.